Txorienetarrok, ongi etorriak gurera, Patrizia Vitali, ze moduz? Ondo, atzutik gaurra, ez da asko aldatu, beraz, ondo jarraitzen dago hemen. Egunerokotasuna berdin dago, ez dago lan... Ez, bai, berdin dago, gozen hau, beraz, ze prestatu beste oso gaur? Gaur, zer baino lehen, nere seme Amaiur zoriondu nahi dut. Ai, egisa da, zure urte betetzia da. Ni hemen, esaten, zango etei, atzo egun guztia esaten egon itzen, Patri biani zorion adie, Patri biani zorion adie, Patri biani zorion adie. Zorionak zigor, zorionak beti. Eta Amaiur nere semearen urtea badia, eta bio izar gustatzen zaigo gehien? Txokolatezko palmerak. Hau Amaiurrentzako eta hau bere Amaiurrentzako. Zenbaki jarri behar duzuz? Bat? Holan ez? Ordena ondo? Bai ez, berroita beratzi, larroita malau. Ez. Holan ez? Seguro udala. Ez da zeia ez da, ez? Holan ezin da. Ez. Hau ezin da, sartu. Bueno, bai, berroeta danak egin ditugu, Amaiurrek 17 egiten ditu gaur, eta, bueno, gurekin batera, Lur Uribarren, musu handi bat, Eneko Atxa baita, zure alabari ere baita, zorionak. Mario Konde. Gaur itxen ditu. Gamalaukoa da baita? Zaru zaiantzerakoa. Gaurko kendu diozu gaurkoari glamur guztia. Bueno, zeko zina bezu gaur, gero ospatuko. Gaur, palmerak. Ez, gaur ringo duna, alako txerri azpizuna, paella sokarrat batekin. Badakizu osteguna denez, gaur, nire urtetetzea izateaz gai, egun birala da, eta, hemen atara izuet, horrelako Instagrameko errezeta bat, non agertzen dan, osagai nagusia azpizuna izan beharko luke, baina, indar gehiago ematen zaio horreiten dan paella sokarratari, ez? Eta ia da, lehengunean esaten genuena, ez? Jendeari, hor mundu hortan zauduten ez, zenbat egur ematen dieten batzuk eolako hausekin, zeni hor komentarioak eta jenteanak eta sartu nintzen, eta jartzen zioten, egurra ematen zioten hori paella bat, ez da nola ditu aldiezu horri paella eta. Erotuz gaitezen, Ni kontatuko dizuet, errezetan nola iten dan, da zuen, deitu zuen nahi duzuen moduan. Ea, itxura oso ona daukala, bideoak ikusita egitera deitzen du pertsona, eta guk hemen zuentzako egingo dugu. Lehen bizi arroza egingo du. Horretarako, tipulatxa erregosten jarriko dugu tomate pixkatekin, eta erdi erregozita dagoenean, piperrautza bota, arroza bota, eta saldarekin buzti ondoren, 15-16 minutuz egoziko dugu. Atera eta ostutzen utziko dugu. Bitartean, azpizuna sartagi batean markatuko dugu, eta hor saltza bat egingo du, tipulatxarekin, azenarioekin, zagarrarekin, eta ero botako dugu patxarra, ardo zuria eta salda. Birrindu, errezeta bukatzeko garaian, azpizunaren saltza pixka bat eta saldarekin ostutako arroza txigortzen utziko du sartagi batean, eta egin da txigortutago sokarrata egin da dagoenean, bildu ingo dugu, eta horri jarriko dugu azpizunaren ondoan. Azpizuna ingo dugu labean bukatu, eta saltza gainetik daukala, alioli errez batekin, nola ateratzen da, egia zen, itxura oso polita da erdian, asmoa daulako sokarratolan bildutako sokarrata jartzea, eta ero iskinetan, azpizuna saltzarekin eta alioli pixkatekin. Alioli daiteko baratxuri buru bat labean dauka sartuta, eta ero atarako dut, eta... Tarako dut, orduan... Granuak apratatzen zuen dugu? Hori da. Duela zemat urte, 30 piku urtatatzen zizkiuten granuak, nera beginenean, horre jaspaldi juntzien. Nik, txorixua jaten manuen, ero kakao esaketa. Bai, ez da, horatatzen zen, Eta izeban etxera juten nintzen nien da, izeba olaina begieko lantirri egiten zioten da, utzi. Esan dakoa. Tipulatxa, hemen dauka pixka txikituta, haue txikitu ingo ditut. Eta honek bauka lana, errezta honek, ez? Interneten eta ikusten dosunak batzuk izaten du, nahiko errexak eta biralak... Segundu batzuk, ez? Nire bakarrik. Biralak egiten dira, baina ikusi zue, baukala lana. Zeu, karo, 30 segundutan ikusten da. Karo, berak saltza erakutsi egiten du, egin da, ja. Saltzarekin gainetik, baina, karo, zuk saltza atara inbar duzu hemen. Egin inbar duzu saltza bat. Ez da izan, eta egia, nik frogatu dut, ateratzen dan, esaten duguna beti, interneten eta horreko oso erraza ematen du, baina gero, etxean saiatu menaz egiten, sokarrata, eta badauka bere tema, Badauka bere misterioa. Nik pentsatu dela, olako gauza bat, zuk, igual, nahi barik ataratzen jatzuna etxien, baina nahitan itxen bozu, orduan ja ez jatzu atarako. Horre gainera, arau desberdinak badauzka, sokarrata lortzeko orduan,
bueno, bauka bere misterio, maizulana da, ez dala holan gauza erresa bez. Bueno, olio txorrota da bat, eta esan dakoa. Hemen, erre uste jarriko ditugu, lego dai, bueno, tipulatxa, paella egiten duten ez, nola tipula eta olakorik ezin zaio bota paella bati. Bueno, guk paella ez ditugu arroza. Arroz valentziarra. Gure arroza sokarratera da, eta listo. Baina, eta gero salda bati, barduzu, hemen salda potente bat egin dut, eta azkenean, bueno, goixe lana, hemen ikusten duzuena, errez ikusten duzue, baina lana badago lehenagoko prestaketetan. Tomate hauek zuritu eta hasiak kendu izkiot. Eta azkenean, bueno, sokarratan ikpentzutan dut mundu osoa dakixela zedan, baina ez dakixenentzako, da geruza hori ataratzen dana, bueno, karamelizatuta, oso kurruskaria, batzundako erreta, hori ez, arroza itxen dozunean, beko geruza hori, sartaginan eta arrozan arteko, bueno, arroz kurruskari hori bakitzu ez, hori da sokarrata. Orduan, bueno, batzui asko gustatzen niri pila gustatzen jat, hor ibiltzia, beste batzui, bueno, ez jake hainbeste gustatzen ze... Hor sokarrat puntuak eta puntua, batzui erreite zaieta, bestat, baina sokarrat on bat batzun puntua oso beltza da hori oia erreta dauzu zenien, da hori ez da inobezen puntuan pentsutan dut. Baina, bai, sokarratan puntua da karamelizatua. Karamelizatua eta hola tostautxue. Nik, hau, bueno, Beñate Hormatxea, Jauri Barriako sukaldaria laguna, bere sukaldera askotan sartzen naiz, eta beraie badaukate antzeko errezeta bat, egiten dute arroz bat erdin dausten dute, eta eskatzen dutenean, egiten dute arroz hori olio pixka bota, eta ero, paella antzeko bat egiten dute, eta ero, labera sartzen dute pixkat lehortzen. Gero, sukaldeko plantxa gainean, ero sartagin bainean jartzen dute labeko papera, eta labeko paper gainean irekitzen dute arroza, horrelako geruza fin bat, eta karratu luzen itxuraekin. Gero egiten diotena da, hartu, horri txigortu egiten da hor, eta gero hartu, eta bildu egiten dute papel gainean, eta horako hori guk gaur nahi dugu nahi, baina errez egiten dute. Azkenean, zerbitzu batean ezin zara ibilik guk gaur ibiliko garen moduan. Bai, ze holako hogei atara nahi baditzuzu? Honek automatikoki horrela egiten dute, eta azkar. Eta guk, hemen, ostegunetan egiten ditugun errezetak, Instagramen aurkitzen ditugun bezala, ero TikToken, ero dena dalakoa, berdin ingo dut eta ea zerratak zena. Eta beti esaten dut zuegoena, zuek ikusten duzue interneten errezeta bat, oso erresa dirudixela, baina zuek esaten dut zuen, honek ziur misterio badaukala eta nahi dut, apurtxo bat motelagoa ze 30 segundutan ez tozta emon denbora, hau ondo harrapatzeko. Zuek bidali txoriene abildua eitb.eusera, guk kosinauko zuentzako eta ikusiko zue, errezadan, edo estan, edo gozua geratzen da, edo estan geratzen, edo hori ikusiko. Honek, ezakit txoina, hau. Sokarrat iten ari, Patri, bai, sokarrat arrozana da, ez tipulana, puntua, olio, tanta bagila botako diot, hori, batzuk esango dago itzaki bezala, ez? Egongo die, pisto bat eitzen da, ez da erretakua da, sokarrata da. Karamelizatua. Sokarrata arrozana da, kontuz. Hor, daude puntuak eta puntuak. Erreta dagoenean zaporean benabaritzen da. Errea dagoenean nabaritzen da. Hori adilistatzuk itxasten dire moduan. Gara izataratzen baituzu eta mesez gero azpian ez hasi altzatzen sokarrata. Gainekoak berreskuratzen baituzue, batzutan, hori berreskuratu aldira. Baina azte mazarete hor azpigan hor... Eta danan azten... Hori suertau jaten niri jatetxe baten, eskatu nintxun tripaki batzuk, eta tripakixak, antza errezien hor sakonian, eta gero zaukien tripaki danek, kristonesko errezaporia, zuk platerian ikusten zinun da, ez zauen zebe beltza, saltziak zaukan, bere gorri koloria, potolua ez dakizat, gero zaporian, hori errezaporia zaukan, orduan, sukaldera bultatu ginen, eta sukaldekuek, errengo jakien sakonekua, eta esango zaben, hola, atarako, baina, gero danak zauka zapori. Hor, beti esaten duguna, zerbait zerbitzatu baino lehen, beti probatu imarra. Gehiago errebasaigu ero, baina jentiak, gehien batak atzakin, askotan nik... Sukalde profesional baten, zerbitzatu baino lehen, dana probatza, dana. Zerbitu baino lehen, ez baina nahi dut esan zerbait tripaki batzuk egin bai ikusu, probatu iten dituzu, dituzunean, lapiko handia, ordain jakero ez duzu probatzen, ero iten bauzu, eta arraia plantxan iten bauzu hori ez duzu probatzen.
Baina, bueno, kontutan eukiten da, gatza eta bota diozula. Otarrainska batzuk parrian da, bata, holan, hain gaina eta banan probatzen, ez? Baina, arrain sopa bat iten duzu, eta horre iten dituzunean, litzoak iten dituzu, orduan. Eta gatz puntua eta ikusteko. Bai, ze jenteak esan da, gatza bota diot, bota diozu, baina probatu duzu, agian gehiago behar du, ero gutxiago, noski. Bueno, nik hemen, saltzarako gero beharko ditudan, kipula, azenarioa eta gero zagarra ere, mosten joango naiz, zeger izango da, gorritu ingo dute azpizuna da alde guztietatik, eta gero botako ditut hor barazkiak hor bertan, da hor saltza ingo dugu, gero beharko duguna. Azpizuna bukaeran erabiliko dut. Hemen aluminio paperarekin bilduko dut, eta geroko utziko dut, eta labean bukatuko dugu, Oso ondo. Betxu, zagarra nik enak isen erabili bezen naik. Txerrixakin, baina, bueno, txerrixakin beti ondo doia. Ontxe, azalduko ditugu arauak, beha ditxunak, arrozak, gure, paellak, sasipaia honek, sokarrata lortzeko. Lehena da, koipe maia kontrolauta aukibida. Ez da izan bier oso koipetxu, baina ez da izan bier besta oso lehor, beraz, bere puntua kontrola inbida. Zuk barazkisekin itxen bozu, kasu honetan, olixuakin emon bietzazu koipia eta olixuakin jolastu biozu. Adibidez, itxen bozu aragi paella bat, aldozu irugiarrakin jolastu, edo, badauz beste gantz batzuk eta beste olixo batzuk horrekin bebai, kontrolatzeko. Nik uste dut hau, batetik amadera... Olioa behar du, azkenean frigitu behar dugu arroz hori gero azkenean azpian, eta onbarrak eruzat gero itxast, askatzeko ero. Karamelizatzeko, azkenean zuek pentsau, karamelizatu nahi dozuela, bakarrik etxean tipula bat, tipula karamelizatu holan marroiska hori. Esposu olixuarik botatzen, hori ez da gorritxuko egoze ingo da, beraz, olixua bieda karamelizatzeko eta frigitzeko. Orduan gure sokorratak eskatzen dau. Bai, eskatzen dau. Olio txorrota bat, eta hemen esan dakoa, gure azpizuna, gatzez eta piper beltzez onduta, ingona da, gorritu alde guztietatik. Likido maia bebai, kontrola hau inbida, eta berdina, koipian berdina. Ez dau geixegi aukibier, bestela egoze ingozan, eta ez dugu bier, baina beste ez dau bier lehor egotia, ze bestela arroza etzan eingo. Hori bada oso tipiko, ez? Joaten zara, Valentzia aldera da Mediterraneo aldera, da horrek arrozak izaten diela fin-finak, ematen da bakarrik arrozale bat daukiela. Geruza bakarra da, ez da bat bestean engainen. Hori da, lerro handi bat, eskatzu zu paella, bi pertsonan dako da, jokatzotzu olako sartagin handi bat, eta horregatxiko, azkenean ura doialako, neurri justuan, arroza itxeko. Hau kasola baten ezin izango zanein. Ez. Osai haua izango zan. Baina, gaina eurek, egia, zuk esan duzuna, ikusten zu maian eskatu duzu pintzako paella, eta ikusten zu zerbitzari aurrutiri, horrelako katxarro batek, zure maira datuela, eta zu, ai ama, baina zer dakar horrek. Hori bi pertsonak dago. Eta ere ikusten zu, eta finatan ondo zabalduta, eta han garrantzitsua, erdian jarri eta bi koiara, eta koiarakin, eta zate dute bere tipikoa dela bertan, handik, nahi izan ezkero, zerbitzatzen dizute, baina ondo da, bertatik koiarakin jatia. Eta segoxua. Ikusgarria. Ni, egia esan, elxen egon ginenean dazautzeko aukera izan genuen, olako bat, gainera, tipak hainbat sari irazitakoa, zukaldariak, zuaren erregina deitzen zioten, Noelia. Eta oso goxua, izan ikusgarria. Guria ez da izango asko okerragoa. Hori, eta ur puntuekin gabizela berbetan bebai kontuan izan bidana da moluskuena. Ez, azkenean zuek itxen bozue, hau muskuiuekin, imaginau arrozat muskuiuekin, muskuiua jartzen bozuia, sokarrata bien itxen bitartian, muskuiuak ur asko botatzen dago gero arrozari. Orduan, hori komeni da lurrunetan edoko sinatzia aparte, da gero sokarrata inja dagoenean, hor gehitzia. Ze bestela, ur asko askatuko dau da, arroza goxo-goxua egongo da hori ziur, baina sokarrata nahi badozu lortu, ez da komendagarrixa. Bueno, saltzarekin goaz. Azpizuna gorritu dugu. Osondo. Aluminio pixkat jarriko dugu. Hau gutxi inda dago, hau barrutik gorriegi dago inbertan, Da, bere lurrunetan eta jarraitzeko itxen, edo ez osteko, ez ostitzeko eta gero bukatzeko horre, eta, beti aldala olako gauzak komeni da. Naiz eta hemen denbora gehiago izango nuke eta ja egin da egongo bazan, 5 minutu pausatzen ustea ondo etortzen da. Hau da, gehiamak gero bukara, ze honain kontutan izan arroza inbar dugula, saltza inbar dugula, orduan, ordu erdi gutxinez hor behar du. Oso, no?
Hemen, arroza egiten jungo naz. Piperrautza, gozoa, kasu hontan. Botako du hemen, koiarakada bat. Eta orain, pixka muitu, erregabe, zakizue piperrautza erreiten dela. Arroza botako du, 250 gramo. Eta honi botako dizkiot, 600 botako dizkiot. Ez da guztiz bukatuko, arroza ez da egongo, guztiz era bat eginda egongo, zeren eta gero bukaeran berriro saldarekin jarriko dut sokarrat egiten. Eta hor, beste 5 minutuero urarekin, saldarekin kozinatzen izango dut. Zaingo hau, erdi inarte, gero, kasolatik kendu eta gero gehitxu bakarrik apurtxo bat. Botako dio gero salda pixka bat, saltza, hau egiten dugun saltza pixka bat, eta horrekin gero bukatu ingo du. Orduan, 125 dauka koiadaka bakoitzak, vale, laukin 500, venga, botako dio, lauta erdi. Listo, oso ondo. Ontxe, beste gauza bat kontrolatzeko, ez? Azkenien sokarra teixeko, ikusten dozue, puntu desberdinak auki ditugula kontuan. Beste bada, sua, lehen esan duguna. Erretzeko oso erreza da, berez, geruza ataratzen bakatzu holan, baltza, eta holan zapori aukitzen badu mingotza, hori ez da sokarrata, errein jatzue. Gaur egun suak, etxian dauzkagun suak, errezak die kontrolatzeko ez, batetik 10 edo batetik 20 badukotzu eta sua ekitatiboki mantentzen da. Baina paella tradizionalki kozinatzen da barbakoa baten. Ez, zutan. Zutan, zu gaina. Orduan, hori kontrolatzeko, purtxo bat, saiagoa bada, gaur egun. Guke paellak eta itxen dugunean, aixerrotan, getxoko jaixetan, Andra Marin, hori itxen duguna da, zulo bat, egurrak, sua, gero olako alambre batzu jartza itxugu, eta paella gainean. Orduan, gauzarik zaiena, da arroza denbora bardinean itxia, dana bardin da, igual alde baten geratzen gatzu gogor, gero erdixan oso egin ja, hori zuzen mantendu bida. Orduan hori biltzen gara, bueltak emoten, gero ezakize, gero alambria hor jarten, zezuak emototza gehiago alde batetik, hori zaten da zaiena. Ze paella itxia, jolasten pixka da berarekin, ez? Horrek emototza bere puntu artisaua eta divertigarria batez be. Eta egia da, garrantzitsua da ben, neurria, guk egia da, ohitura daukagula beti, olako paella handia baten, da, venga, 10 lagunentzak, olako geruza bat, eta olako egiten baduzu ja fina da, jendeak ikusten olako, eta ze fina hor, gehiago botatzea zen eukan, ze arroz gutxi bota duzun. Ez, berez izan beharko zen, askoz gutxiago, baina, kuadriakoak asko izaten garenez, bakizue. Hori banatik berzatzen da. Bau jendeak esatza, bota jozu arroz gehiago da, bukatzen dozu, hori ez, 400 gramo arroz, da gero olako oiasko istar txikitxo batekin, edo badauz alderantziz. Jendeak esotzen abotatzen isa arrozik, edo arroz, eta betegarri pila bat. Orduan, nik pentsatzen dut dan egon bidala orekatuta, joeten zarenean, jatetxe, famatutara da paella itxen dagoen jatetxe honetara, oso orekatu egoten da arroza eta betegarrixan arteko desberdintxasuna, ez? Hori behi kontua duki bida. Nik uste hori dela, azkenean, ez? Mundu bat, paella asko in behar dela, neurri horrek, ez? Ikasteko eta ondo jakiteko. Guk agaz, zenbat paella iten ju, urtean nik zenbat ingo ju, Udan geixen bat, ez? Udan geixen bat. Nire kasuan matzat. Gurean urte guztian zier, baina, eta gure txean bagara... Baina udan geixau ez? Udan geixau ez? Ez da holan bereziki holan udan holan gauzat esateko, udan gure txean udan egiten dira. Ez, urte guztian zehar, eta hori, beti neurria desente, eta arroza, gure txean esaten dira, arroza aukiteko. Arrozaleak, gure txean arrozaleak gara, oso arrozaleak, eta, bai, oiaskua otarraizkak ero izateko, baina arroza beldur gabe. Hori da. Baratxuri atala, hau indu dana da, osoa, ale hau, indu dana da, txapela moztu diot, gatz pixka bota diot, oliba olio. Oin, pure zoragarria batalako diogu. Oso no. Dios. Alio. Potentia. Bixi egongo da. A ber, kontutan izan holan, labean erreta dagoenean, indarra baratxuriari desente kentze zaiola. Eta gero, emoten botzu dolako, gauzia ez,
sartzia hau, laba piztia bakarrik hau sartzeko, hori aldozue aprobetxau, itxen dozuela barazki erre batzuk edo jasko erre bat astebukaeran, sartu aluminuzko paperian hor aldamenian hori berakatza da. Ero, oskaiuan gorde, ero behar duzuenetako, ero lasa. Aprobetxau itxen da. Bueno, azkenengo araua, sokarrata ondo atarateko. Ez da, jainez gobatzen den eta saber, gero, zan, koipia, ura, sua, eske gauza asko die kontuan ezen bedienak, azkenean intuitiboki bebai ondo ataratzen da ziur. Bestia da, burdinezko paella ontzixa. Ze esaten daue, ontxe badauz batzuk, itxen daue, saltzen dauela, honek gerusakin elikagaiak eta ez itxasteko horrek berezisa edienak. Eta itxasgaitzak. Horrek, itxasgaitzak, horrekin ez dala guztiz ondo ataratzen, ze horrek ekiditen dau, karamelazio puntu hori, erre puntu hori, orduan, honenak dela tradizionalak. Guk gureakin saiatuko gara. Hori da. Guk gureakin saiatuko gara. Bueno, ospintxorrota da, gatza, ospina espada duzuen nahi, erabili alduzu bestela... Limoizukua. Limoizukua, azkenean horre zitriko bat behar dugu, ero azido puntu bat, ekilore olio... Bitu, lengunen gabizen berbaitzen, ekilore olioaz, ontsen abera koratzen bai, maonesa itxeko erabiltzen da noixean behin. Bai, ni maonesa erdi gustatzen patata frititzeko eta maonesa itxeko. Nik erdi. Maonesa oliba olioarekin bakarrik fuertegia geratzen da. Bai. Aukera. Hola, bixak nahaz itxan? Eta bixak hor, ero oliba olio suabe bat bestela. Bueno, gerrintzen hasiko gara. Eta ero, oliba olioa gehiago gehitzen jungo naiz. Eta nahi dut, ala ere, lodia nahi dut, Hau da, orduan, olio gehiago bota behar diot, olio gehiago botatzera, pasatzen bagara, mostutzeko aukera gehiago dauzkau. Orduan, behiratu gengo dugu ondo, ze hau gero mauka batean sartuko dugu. Bai? Eta honekin margotu ingo dugu. Oso. Nik uste dut. Puntu hau da. Diteli, baratxuri puntua, mesedez. Perfecto. Oso goxua. Ez da oso fuertia, ez? Ez da fuertia. Azkenean, saltzen duzuenian laban, horre bebai, karamelizatu itxen diez, berakatzak, eta galdu itxen dabe pila bat bere indarra. Gazpizau, Bai. Gazpizau. Vale, hau, bukaerako. Gordeko du, listo, arroza, pixkanaka ja gutxi falta zaio, bueltaska batzuk hemen, guri Osteritzako eskolan esan ziguten, arroza paella martxan jartzen danien, inoiz ez dala ekutu behar. Eta pare bat aldiz egon ez Katalunian da Valentzian da inguru horietan, eta hango sukaldariakan ra, pare bat bueltatan. Zer da nahi di horiek? Bai jo. Bueno, profesionalai, begira. Bai. Bueno, paellan kontuakin jarraitxuz, Alberto Fernández Bombín ostalariak, polemika bat zabaldu dau. Esanez paella asmakuntza euskalduna dala. Euskal siderurgiatik datozen, burdinezko kasolak eta sartaginen artean, hor aziziela paellerak itxen, beraz, Twitter hor bor dabil polemikakin, gogorarazi dutzie, 15. mendetik aurrera, badauzela datuak, Valentziara errezeta badala. Eta, hor dago, zea? Ez paixil, nik ez dakidan ez hortan, ez jakina naiz. Mira, zuk esango zinen. Hombre, abizena bigarrena oso politxa daukala tipo horrek. Bombin. Ja horrekin, ematen dit, fidakortasun bat. Norbait bombine... Zuk, txapela jarri da, euskalduna dala paella esango zinen? Ez, ni ez dakit. Ez, a ber. Hor teoria pila bat dauz, eta esaten zan, hemen ez, Kantabria... Bueno, izela, putxeren teikortik tirata? Hori da. Bai, itzen zaben Kantabria inguruko trenbidien alkitranen sobrekin, itzen zaben olako paellera undixak, eta kasolak, eta hor aziziela kosinatzen orduan. Horrek aukibarik, Valentziara etzien paellak helduko. Gero batzuk esaten dabe, badauzela liburu, errezeta liburu pila bat, Valentzian, agertzen dien, 18. 16. mendetik, paellero hitza, paella errezetak, orduan, baterak.
erositako prezioan saltzen dizu. Bonbinek hau esan du, eta ero Valentzian gure esaten dute. Ikerketa nahi, ero zerbait gehiago badakizue, txorienabildua.eus. Patxarra. Pixka bat, lurruntzen utziko dugu, eta ero ardo zuria. Ardo zuria botako diogu, eta hemen, bueno, ingo duana da, barazki desente bota izkio danez, hemen nahi izan ezkero iringo jaraka botako genioke gorputza emateko, baina bestelak ero ingo duana da, ikusten badut, finegia ero zaidala lodi, geratuz, azkenean nahi duana da, azpizuna ondo biltzea saltza honek, harto almidoia botako nioke, eta listo, Lurrundu zaigunean, gure patxarra, ardo zuria, eta hemen ardo zuria, garagardoa, sagardoa nahi izan ezkero, nire nahiz oso sagardo sale olako kontuetan, baina... Sagardoa, sagarrakin da txarrixakin, zur ondo geratzen jakola, Ni sagardoa saltzetan, pixat, naiz oso salea. Garratza igual. Bai, garratz puntua dauka. Eta bai naiz oso salea, sagarra botatzeana, txerriankak egiten ditudanean, bere saltzai, txerrikiak saltzan egiten ditudanean, ni saltza horri azenarioa, kipula eta zagarra beti botatzen izkio. Betxue, hor egongo da gozoa, tipula. Gozo puntua, azenarioa gozo puntua, da sagarra gozo puntua. Beraz, esaten die horre saltza marroixkak moruan oso dultziak eta egoten dienak. Bitu, zeitxura dukan. Honik, uste badiegona bakarria bera sokarra teiten nahi dala. Entzun zeda bien esaten. Bai. Zorionak zuri, zorionak, gaur zigorren urte betetzea gogoratzen dugu. Zorionak Dori, 59 urte zure semia aguantatzen, zudako eso meritu da. Programa hau, bueno, Doriri, dedikauta. Bai. Bueno, ardo zuria, pixka, lurrundu zaigu, eta hemendik salda pixka gordeko du geroko, pare bat, koiarka da besterik ez, eta hau, utziko dugu, hemen, bere hortan saltza egiten, bauxea, ordu erdi zer holan. Gero, birrindu, iragazingo dugu, eta hau, ostu egin behar dugu. Hemen daukagun gure arroz hau, ostu ingo dugu, eta behin, hotza daukagunean, saltza egina daukagunean, etorriko gara, egia dan kontatzen dutena sare sozialetan eta errezeta hau ondo ateratzen da. Izango da. Arroza egosita, ostuta, eta hemen banatu ditut 85 gramo. Hemen bestaldetik, saltza, birrinduta, eta iragazita, eta bere gordeta. Azpizuna, labera. Ez dakit, hau tardatzen dugun egiten. 5, 10 minutu, beharko ditugu, labean. Oso, no? Eta orain, ea gogoratzen naizen, zuk esandako pausu guztiez. Koipe pixka botako diote hemen. Esan duzu koipia neurrian, ez? Koipia neurrian, bai, ze hori, bueno, frigitxuta joan bida, ez, moruen. Vale, neurrian, vale, orduan. Temperatura ero esan duzu? Temperatura erdian jarriko nagoen igual apurtxo bat gehiago. Vale. Arroza, bertara, erdi egosita dauna, Eta honi, botako digu. 125 gramo gutxi gora era. Salda. Eta pare bat koiaraka da, koiaraka da bat, pare bat botako izio. Saltza. Honek berai emango dio, zapore extra bat. Eta orain, gutxi gora era banatuko du denean, geruza fin bat geratzeko, eta asmoa zein da, bideoan nola ikusten da? Ikusten da nola lurruntzen doan hemen salda guztia, eta pixkanaka itxasten doan. Itxasten doan, lurrunduko da, gero itxatzin behar da, eta gero tipua gartzen du, sartzen dio menolako espatula bat olan, ra, eta bildu iten du. Kanelo itxo bat eitxo. Bai, eta egia esan ikusten duzu eta esatuzu. Ze erreza, hau nik kuadriako egin behar dira. Bueno, lehenko eizu zuretzako bakarrik etxien, da talatzen bakatzu igual kuadrientzako inzeike, baina lehenko probo ditxien. Lehenko proba, venga. Bilartean itxain behar du, Katrin? Zer dako ditzeiteko? Baitu urte betetzeak, zur urte betetzea da... Basara ospatzeko urte betetzea egunak, ero... Pila gustatzen jada, gainera, hasi nintzenean nola ospatzen, bueno, betidaniko ospatu dut, baina jendeak esaten zuztan, gerozetan nausixaua izan, gerozeta holan gogo gutxi haugiko zu ospatzeko da, ez? Ni beti izenaz, ospatzeko eta nire urte betetzea pila gustatzen gat. Nik beti esaten dudana, hori, behin entzunion da, aipatu izan dut hemen, Xabier Amorizari. Hari galdetu izan, ze, bat urte dituzu, bitu, orduan ez da izan, juro eta mapiku ez da izan mazeuzka, bitu.
Harik, 59 urte ite ditut oin, eta ilusioakin, sekul ez ditut lehenago eukin, lehengo aldia da, eta berriro sekula gehiago ez ditut izan, orduan bizi behar ditut topera urte hauek, eta gaina gero datorren zenbakia, potoloa, egia da hor jendea badauka oitxura, ez? Amarkadak eta ospatzeko askoz be, bueno, era, ez dakit. Gureko aregoa 40 zituztenean batzuk joan ziren maratoi egin zuten, Munitzera joan ziren, Alemaniara joan ziren, eta kuadriako 3-4 ero joan ziren, da, izuten maratoia. Baina gero beste batzuk entzun diet, venga, hartu eta batu eta, egun batzuk, ez dakit nora, Cabo Verdera, kintakuak. Guk 30 urte bete egin itxunien bebai, guk Kadizera ingauen, holan bideitxo bat lagunek, baina nire senarrak eta lagunek intzabien Mexikora. Orduan berro eta marregaz, nora ino. Klasiak eta klasiak egon dio beti. Baina, lehenako lan ospatzen, izan ziren, Kristo aurretik, oindala ez, Kristo aurretik 3000 urte dala, egipziarrak. Hasi ziren ospatzen jaietze eguna eta hori? Bai, Egiptoko faraoiek hasi ziren ospatzen, ze eurenako zen, euren koroatze ospakizuna. Orduan, urte betetzeak ospatzeko lehenak, eurak izan ziren. Da gero bada usolan, ez dakit, oiturak, urte betetzeekin erlazionatutak, kantatzia, honek, kandelei putzeitxiak, belarrixetek tiretziak, kandelena Greziatik dator. Eta, bai, ze esaten zabien, euren, zure hain gero guardakuak, hobetu itxen dagoelan zure onduan, kandelei itxen batzazu putz. Eta belarrixena dator Txinatik, ze txinen txuak itzu, geroz eta sarrauak, belarrixak eta ahonditzen doia. Orduan, eurak erlazionatzen dago hori jakituriakin, jakindurixakin. Laro eta zazpi aldiz tira iten maizute, jaulako belarrezak. Claro, ahondixak daukotzu. Orduan, horregatxik esaten daue, tire itxeotzela belarretik. Orduan, hemen txein dugu Euskal Herrixan, ospatu, belarrexetatik tira, kantau. Ez dakit hola noitxurarik ze, kandelak jartzen die, bai. Kandelak, bai. Zorionak zuri abestia, berez, estatu batuetan, asmatu zaren, 2 irakaslek, 1800 da, 67. Kaxiano izan izan? Kaxiano izan, bitxu. Kaxiano bigarrena izan zen, Baina bai da, hainbesteko arrakastauk izan melodia horrek, nun, gero mundu osoan oso erroz zabaldu den. Jo, Patre, hemen ikuste duzu ja, pixkanaka. Hor badabil. Badabilka, nola esan duzu lehen hitza? R. Ez, irekik ekuatitoriko... Ekitatiboki. Hori behar dugu, ekitatiboki, gure zua, pixka bat hemen zabaltzea, herrikaldean ja, hauek txigortzen ari dira, baina, ideia bat izatea, hau izango zen, ateratzen dizuten paella, holako geruza bat azkenean, ez? Eta, ontxe, gero, ez dugu komentau, baina hori garrantzitsua. Guk nahi dugu, ura lurruntzia eta utxi gortzia, berez, hemen taparik ez jarri bezala, hori sokarrata. Bertara jungo zen. Hori logika da, baina, badazpada, guk abisatzen dugu. Guri goratzen ez, ostale ditzen, ingleserara egosketa da, barazkiak, pasta eta egosteko erabiltzen dana, eta esan zeuden da. Honi tapa esaio jartzen, lehenko tamin, nahazten ibili behar galako, eta tapa batek ez dauka zentzurik hor, tapa gabe. Eta arrazoi ematen zuten, nahazten ibili behar duzunez, noizean behin, tapa batek, hortan molestatu itxezaitu. Gero egia esan, behar baduzu askar berotzea, behar duzuela irakitea, tapa jarri, beldur gabe. Badoa pixkanaka, a ber, hone hogan gehiago egin behar da, hau egon behar da, nik horrela egiten dio danean, dana geruza bat altzatu behar da. Orduan, nik zure errezeta probatu nahi dut, Patri, itxura oso hona daukat. Labekoa egiten daukagu. Utziko dugu hau ekitatiboki egin daiten danean, labeko azpizuna atarako dugu, eta saiatuko nahi zuen aurrean hemen erakusten nolagan hau kiribilduta. Badoia. Ez da egin hori doian, Patxi. Nik uste dut arroza pasin zegula. Ez ba. Ez dio da, ibili nahi Hasiko gara, sartzen holan pixkat, aurren azpizuna labean, zerbe janga bezkara geratuko. Txokolatezko palmera korretarako ekarri dozu, ez? Bai, badazpada. Bueno, horri utziko dioten pixkat, ustutzen, temperatura hartzen, eta bien bitartean, azpizuna. Ustu ingo dut. Bere puntuan dago. Puntuan dago,
Eta orduan, dago oso berua. Atarako ditu, 3 xerra horrela. Hau eskuarekin harrapatu behar nuen, baina ibilia di, kontu, txikito. Eta hau, aldamen batean jarriko ditugu. Gure azpizun xerrak hemen. Benetan puntuan dago, Bai, jo, Horri, saltza pixka gainetik. Eta ontsa mundu osoak da biena itxoiten, Bai, sokarrata. Ingo galdu, sokarrata. Beira, nik esan dizuet hau froga indu dala. Eta benetan indut. Eta zerbait atera zait. Lehen egin du froga, eta ateratzen da. Azkenean hau da, izango zen, hor bilduta, hau sokarrat, ez dago erreta, hau dago karamelizatua. Bueno. Eta lehen atera zait. Orduan, oin asmoa da. Venga. Hau gehiagin. Animo, zuen etxetik. Zigor. Zure urtebetetzi holan oparirako? Hau urtetzia, ez? Bitu badabil ereteten. Igual ez da holan borobia perfektu atarako, baina, bueno. Ingo duguna, moztu holan. Bai. Bueno. Bitu holan roaxago, bai, bitu badabil ataratzen, Goizeko hauetu atara izait, lehen induana froga. Bai. Beti, bai, frogak askotan... Kolorian nik pentsatu honek politxago daukala. Brillante, eta... Bueno, horrela... Txak. Pazientzia behar da. Burnizko zartaia baita, Patrik esan du lehen. Guk, hemen ez du lortu guk nahi genuen... Azkenean moldatzen dugu, etxera daukagun... Hombre. Tresner izandako, ez da? Erotu ez gara ingo. Hori da, sushi balentziarra. Hau hor, eta orain bukatzeko, ali pixka bat. Ja. Ale ba. Eta hemen daukazue, ez zaitezte beti fido Instagramen ikusten duzuen, etaz. Gure azpizuna saltzan, arroz sokarratarekin. Orain, probatu behar da, eroski. Probatu gabe eskara, eratuko patezio egiteli. Mesedez. Zardezka, labana. Pare bat. Hau, zardezkakin nolan... bueno, baina gero Azpizuna aragizirako. daukazu, maha. Eta zu, komendatzen dozu, bokadutxo baten, dana, lehenko moztuko igual, honen zatitxo bat. Bai, eta nik sokarrat pixat hartuko nuke. Holaxe. Hori da. Eta, lapurtukot alioli puntutxo bat bai. A ber, nik, errepunt ez daukan gehi izkoa. Zer dinoso? Ez dauko errepuntua, da hori, kurruskari. Bideo hietan gero lan beti hartzen dira. Ze goxua. Jartzen dutelako arpegi bat, Batutan zikinduta da nahi txendia. Bai. Gu moduan. Oso goxua. Da nik ontsa beste errezta viral bat ekarrikotzut. Oso ondo, zai geratzen naiz. Ontsa bertan. Sokarrata enjogu. Palmeri be jandogu bat osue da, hor gerutu da baten izkina. Eta ontxe eingo ogitarteko oso famatu bat, oso birala inena bebai sare sozialetan, Po Boy ogitartekoa. Po Boy dator pur boyetik, gero azalduko historixia apurtxo bat, baina da azkenean otarrainska ogitartekoa. Ostra, nik hori ez dut behitu. Nik ikusi nuen da. Egia da, hemen, hola narraia sartzen dugunean, bai, lebatza erola, eta kalamarra, gero txipiroia gero hori ohikoa da. Baina, otarrainskakin? Otarrainskakin, behitxu, badau errezetia gainera, ez dakin eri, deitze hostana atentzioa da, bokaio honen izena, dala pur boyetik dator, hau da, mutiko txirua edo mutil gixajua, ze hau omen zan oso merkia, behitxu, otarrainska ogitarteko bat, pentsau. Baina da luitiko ezin izango, oie. Bueno, kontagotzur zelan dan errezetia.
Lehengo, ingo otarrainskak nahasi, piperauts gozoa, piperauts mina eta limoi zukuakin. Ingo itxugu arrautzetik eta ogi birrindutik pasa eta frijitu. Bitartean, nahasiko mahonesa saltsa pikante apurtxo batekin eta anetakin, eta gero, ogitartekoa zabaldu, otarrainska frijituak, saltzia eta letxuga eta tomate apurtxoa doi jarriko zau. Errezta hau, sortu zan, olako lan greba bat egon zan. New Orleansen. Horia, New Orleansen estatu batuetan, eta han, zauen taberna bat, eta orduan, nahizitxun, langile honek... Euren alde hon zan, eta gaina hori esate zuten antza, langileak eta hortik, greba ondoren da, hortik askotan pasatzen ziela, afaltzera, ero jatera, eta bertako jabeek esate zuten, bat hor beste mutil gixajo bat. Hori da, egin gotzau zeuze. Egin gotzau zeuze, bai, eta hortik mutil gixajoa, ero gajua, ero, hortik izena, hortik geratu zala, baina, ospea handia lortu zuen, eta ireki izan beste Ameriketako estatu batzuetara, eta hori bai, bakotzak bere ikutu personalarekin, eta, bitxia da, nik esan otarrainskak jaten ditugunean olan geruza batekin normalen beti da, tempura bat, erolan, ez? Ogi birrindukin ez dauku horrelako dituraik. Eta bai izango zen pixkat txipiroien errezeta betikoa, ez? Ogitartekoa egiten dutena, ogi birrinduarekin, baina kasu hontan, ogi birrindu txipiroiak endu beharren, hori, otarrainskak. Baina han badau, estatu batuetan, hau New Orleans eta gune hortan, badau, kajun sukaldean asko kosinatzen daue, bai otarrainskaekin eta bai nik bota utzaten piperautzaken. Bai, horan pikantia da asko gustatzen jake, beraz bai, kosinatzen da honekin. Hementxe piperautza, gozoa piperautza, pikantia, limuizukua eta otarrainskak alde batetik, hemen, ontxe, arrautza pare bat, hor, ogitan egiten dute ogitartekoan, sandwichean dan bakizu, ero... Ez daukat idea ipez. Hango ogiak ere egia da izaten dira, holako boio aldera gehiago, ez? Diguna izango da. Gure ogia... Hori da, nik pentsatzen dut izango dela, hori, gure hot dogak. Bai. Horrek, guriak, gurenak geixau, baina horrek, hot dogen ogi horrek. Nik pentsatzen geixau horren ogi. Bai, hemen honek gehiago itxura dauka bageta, ez? Bakila, bastoia, baget famatua. Frantzian, nire, gu egon garenean Pirineotan, Frantziatik aurtengo udan, gure semeek eta ikasi dute, ogian bila bereia jute ziten, eta jute ziten, esate zuten. Bonjour, han baget. Ez, baget. Gero agarri eta bila gan, txiki, eta zer, esaten zuten, bonjour, han baget, oboa. Baina, kasu ikerrotzien. Gero haina kontua da, igual pasatzen ginen denda horren aurretik, gero ez da izer da, seinalatzen zituzten, parreska dendariak, gero esate, mitxo horiek izan dira, bi xelebreak etorri zaizkidan alen, eta eskatu digutenak, buixe, ala nola, baina, ikaste joan behar dira, eta... Hola nintzen da. Hola nintzen da. Eta beraiek ez daukaten lotzari, gaina, hortan, eskerrak aman aldera atera daila pixkat, eta ez haitan aldea, zaitia ezan gungo, niri neuri lotzen batean juti eskatzen olako zerbait. Bai, Atak hau hori... Bai, bitxadera. Hori, bitxadera. Bageta badauka bere historia, gaina laro eta mairuan horre, arautu izuten Frantzian, bagetak nola, baget tradizionala nola egin behar dan, gaina lau osai besterik ez ditu, irina, legamia, ura eta gatza, eta badira, makitxo, luzengak, pina aldera esan dezagun, ogitarteko hain barkaren nioke gure lantaldeko bati, osua erabili beharko genuke hori, eta, Frantziako irudi bat erogeratu dana, eta gaina paketa, duela urte batzuk eta una etorri da, eta gaur egun, egia da, aukera egoten dela, denda ezberdinetan, okindegietan, da horrela, ogi norma, eta bagetak ere badaude, eta dira holan, pixka luzanga hauak, eta iztu aldera, eta... Gaur egun edozein ogi aukeratu zeike, badauzulan batzuk borobila hauak bebai, holan ogitarteko luzenga biharrian, hamburguesa modura jaleikenak, sandwichian bebai nik pentsatut ondo geratuko dela, azkenean, dauka, mahonesa bat, letxuga, tomatia, otarraixkak, eta saltza pikante apurtxo bat. Olaxe? Nekoarek bat esaten dena, ogi bitartean dena dago osua, eta zenbat jente elikatuko zan, beraiegatik izango zan, ogi bitartekoz bakarrik. Berdin da zer, ogi bitartean sartu, eta, venga, barrura. Eta listo.
Ba, behitxu, guk jarraitzuko gure, saltza pikantia edo. Honek ez dauka besta misteria hundirik. Ma honek saltza zaila eina dau. Hemen sartuko zau, aneta apurtxo bat, perrexila, nahi dozuna freskoa baldin bada, askoz beto, baina espada be, ondo. Eta hemen, zakizu ezuek, urten ez dut ini ondiokan eze pikantia, baina hemen txekatzen dut lehengo gauza. Atzo ekarritzen du, nolako, koiara pasa nolan gorria, eta lantaldeko bat esan zer gaur pikantia da. Ez dira piperminak. Gorria da, baina ez dira piperminak. Eta gaur ez dut piperminik ekarri, baina hau izango dalako azkenean, ez oso pikantia bez. Gaina pixkat guzti behar diozu, ez? Bai, pixka, gainera gero aukiko da hori, ogixa, otarranxka, gretxuga, tomatia, azkenean, ez da igarriko, besta, asko. Orduan, hau, kosinatzen dan bitartean, gukin gau, ogixa zabaldu, bitartean, gretxuga. Hori izango bitarteko bakarrik? Hau zuretzako, niretako hau. Bale, oso ondo, hori zuretzako, hau egin niretzako. Hori da. Haizu, hemen itzegin da jendia... Zik, ogitarteko beti kentzotzat, punta zen, punta gustatzen jat, bitxarpian jatia. Bitu, lurrek ikuste zaitun, emiak, bera, beti kurruzkua. Eta niri kurruzkoa gustatzen jat, kurruzkoa eskatzen zuten, da nik kurruzkoa zelago. Egia da kurruzkoa izkutatzeko gero zerbait ez zaizuena gustatzen, hobea zela. Horrik ezuen jentea, arraia mamiak endu, eta sartuan barruan, eta tapatu mamiakin da hor joten zen arraia. Eta kurruzko hortareko hobea izaten zen. Niri esan indiate, nik... Zuk ez dakizu, ez da? Nik ez. Hori esan, holakorik, inoiz. Bueno. Kutsita. Ba, hementxe, etorriko argaz segitxuan. Hau moztukot, gero saltzea jarrikot, eta segitxuan hainkaitxera gure bokadioa. Purboi, hementxe, saltza, mina. Saltza. Ma honez, saltza apurtxo bat, bokai honena. Apurtxo bat. Besta oso lehorra da. Daiola, alegia. Niri, beti jartatzaten nian nolan letxuga eta tomatia, gustatzen jat, gatza eta olixua bertan. Olixatxo horreta bat ondo etortzen zen. Bai. Naiz eta gero maionesa eta izan, kalterik ez oliba hon bat eta gatz pixka bat. Atzamarra jarritxa da, bestela, Pako Roncero bat. Hengo? Ez dakizunetzako, Pako Roncero da sukaldari famatu bat, non biral egin zen berak egindako ogitarteko bat, oliba olioak litroka erabilizituelako ogitarteko horiteko. Oliba olio pixka botako dugu, oliba olio pixka gehiago botako dugu, oliba olio pixka bat, hortik atera da, hau. Eta, ontxe bai, itxikou, buelta emon, jak! Maitasun guztiarekin, istutua. Hau da, gure, po-boi, edo pur-boi, ogitartekoa. Nola ingo dugu, bitan moztu... Galdera, ona, bai, bitan moztuko ez? Galdera bakoitzan dako satitxo bat. Josh. Holan, tira? Tira. Behitxu zelan garatzen da, ematen daudela oi asko holan puxeta da, ezta? Bai, niri, Bez, otarrinxka da, da? Mutiko gixajua, gero neska gixajua, bokadillo hau dastatzen ez duena. Eintzazu etxean, bendan horreza da. Da itxen bozue, bidari argazki bat, ze ilusin itxauzko. Bestela, bixar gauz, hostida da. Txorien etorri, zemen izango da. Errazeta, birekin. Agur!